oztopo eta zailtasunaren aurrean hemen gehiena aipatu den biztenbidea parte hartzea da. Venga, danon ordua da, edozen komentario, galdera, kritika egiteko. Juan Carlos nahi, ginetzea. Esan danatik, oso asko, oso interesgarrez dire, Iñaki Barcenak esan dagoen gauze bat bai neure ganatu egiten dut. Hau da, gaur egunien, hor dauz, aurrekontu bera, argi dago aurrekontuek ez direla pertsonalen aldekuek, batez be jaurlaritzak aurkeztu dauenak, eta adibidez bardin batzuk emoteko esperientzien arabera eta busturi aldetik ikuspegi okintze. Alde batetik, hor dau abiadei handiko trena, eta askotan marka beharko gendukena da beste tren batzu dauzela, abiada handikoek barik, dauzena lotute orain dela urte askorik, ezin berzinutan ez abiatuten. Ez da ulertzeko Bermiotik Bilbora ordu bete eta lauren tardatie moduen. Nik ez egiten duten nausizena. Eta han, inbertsio batzuk eginda, da Bermio dinote moduen dinote mugizez, gaur justu irakurri dutelako ongaran emuiko gaize, 7 kilometro gizau egititik, konexinue lehioarako bidi dala eta hori antiekonomiku edala, eta hori trenan bidien, Bizkaian, Gipuzkoan, Araban, uste bardin ezagу dela. Hor inbertidu ez, da bestien inbertidu, bakotxak atara diakola, beran. Beste alde batetik, Guggenheim izendatu dago. Guggenheim Busturialdera. Ze kristo hori. Busturialditako patrimonio bat, patrimonio kulturala, historiko eta bar, Guggenheimien laugarren partie gaztata, garatuko balitz inbertsinutan, jente asko ekarriko ebena. Patrimonio historikoa, patrimonio kulturala, hor dauz kueba ezbardin batzuk, hor dauz benetan jentie bersinok txiki bateaz, da Busturialdin duten moduen beste gune ezbardin batzutan, ez dago nazi ikusirik Guggenheimek ez da izai gaitik Busturialdera ekarko dan ganera, toki batera, iaia bera kostazepe aurkako legiek dinona. Hori da beste gaibet eta hirugarrena, ez dute azkaniko momentu egunetan ganera tokazatena, Busturialdeko horren partzu argoen. Kriston inbertsinuek agalizada handiko trenantzako, eta txikibet, ez da emini, datorren urteko horrekontutan, reserva bakarra dauena, kakatroskuek herri bakotzatik duna erreka horretara, da jenti danula, ara, udien dan egun ugar egiten. Txikibepez, imingo da funtzionamentuen, edarra, urloizen, ez da zinue, Bermio eta mundekantzako bakarrik, lujo ederra. Da gizau ez da imingo, tuberizek ez duzulakon amaitxute mundekatik arantz. Lehen, aurrera osan dutena, hau da, bai da aurrekontu bai da aurrekontu ekonomiko legez edo indar ekonomikoek batez inbertsinutan ikusteko, eta ardatzanik Iñaki Bartzen hartu dutena da, helburu markaten duguniko marka behar dugune, horti marka behar dugule. Sartu marik izartu gizarte, eskuntza, eta osakidetza eta bar, ez da. Orduen, zer ikusi dako lez, ez da igarapena, iraunkor hori permanente hori izaten dana, bai, ze iraunkor azati baterako, erreserba bakar Euskal Herrazen dagoenat. Da ez da une mitzen txiki bepez, duarin dela 20 urte amaitxute egon behar zana. Beste barik. Iñaki Ezkurrak esan daue
gai dala, gai askotariko bat, jentearen ganatzea. Askotan, ez dugula jakiten edo ez dakigula edo, eta politikoak ere, askotan ikusten da, borrutiago dagoela, politika zentzu zabalean eta herriak edo herriko gizakizumeak, egunekoak ikusten dauena, ez? Kritiko izan da, eta kritiko zentzu honean. Gai asko aipatu dira hemen, asko eta asko, ez dakit non dijo, uste dut interesgarria denak, danik alderatxo bat, motibatzeko edo motibetako arrazoirik badukagu, nik bai ez uste dut, arrazoi asko ikustu dira hemen, eta gaur nik ikusten dut jentea kalean, kanpoan, arazo asko dagoz, zelan ez, bakotxetako ez bere salbabideak edo zelan salbau gurea ez, da desmotibatuta ikusten dut asko eta asko gure herrian. Lanik ez dagoelako, etorkizuna ez dagoelako bat ere argi ikusten, ekonomiak bakotxari jo duzkulako, da nik ez dakit hemen, zuek politikari zarenok, motibetako arrazoirik daukagun, eta beste eraketa bat posible dan, eraketa kapitalista, finanziero eta gagozan hortatik dagoen beste biderik eta beste arrazoizko biderik, ez? Praktikoa izan da, Sabin izan duzu, praktikoa zala, eta praktikotasunera. Ze, kulturan gabiltzanok eta askotan, ez garela praktikoa, esan deusku, ez? Nik honetan esan behar dut, bertzolariak baino praktikoa horik ez dagoela. Bitu zen, jente gana joaten diren, eta hemen esan dakoak oso zuzenak, zorrotzak, eta bene-benetakoa tira, ez? Eta praktikotasuna badaukiela, ez? Eta, hori da, motibetako arrazoirik ete dagoen. Venga, beste bat. Nik, gauza bat esateko, zorionez gure herria bizi da Europan punturik onenetaikoan. Eta erdi-erdien bizi garen alez, ni erromesanaz, Santiago erromesa, 15 kredentzial deukodaz, da beste batzuk erdi indeta. Eta hemen oin 10. gizaldeti orantza, Etxakie Galazo erromesari mundu guztitik gure herritik pasetako. Gaur egun pasetan dire gehienak, horreagatik, Roncesvalles horreagatik, Irundik, eta sortu zanetik eta gehau Santiagoko kontue, Etxakia agindu Perpiñanera edo Kandantxure, enbeti pasetiri danak. Eta guk, hemen bizigaren ez, segeitino, errozeak ongo dire, bigerretzi, hori tren hori edo hori bide hori, hile derrigorrez da, zeruti pasetan ez bada, dein behar bada Europan, geure herrin tokatan dela, da, ez dut pentsetan neuk, hainbesteko zerik euki behar leukenik, horrek arazoak. Beste bat? Iñaki, zer pentsa duzu orantxe honetan, momentu honetan, problema lindan hori buruz? Hori, erantietarra da. Erantioz da Bilbo. Erantioz da Bilbo eta ez da izango. Hori... askotan eukidogu eztabaida hori egia da. Diktaduratik etorritako eredentzia maltxur bat izan zen. Hombre, denon artean pagatu gendun poltsikotik, enpresak pagatu zuen parte bat, oso gutxi. Alemanak zehozer pagatu eurien, baina egindako kaltea ez. Horra ziginen, nik ez dekote problemarik esateko, lehen esan dut, nik pentsatan dut, bakoitzak jakin behar dauela non kokatzen da. Eta lindanenen arazoan adibidez, gu lerro baten ginen, ekologisten lerroan, guk nahi genduen Barakaldon, Portugaleten, Sestaon, Erandion, lindane kentzea, eta zuek administrazioan zinetela, zuek egin zen duten, kudeak eta nik uste dut nahiko egoki bat gauzak egiteko.
Gogoratzen zara? Barakaldoko alkateak hauteskunde egoeran egin nahi zuela un plebiscito. El señor alkate socialista, Carlos Perak, nahi zuen egin galdera udala hauteskundeekin batera, egin nahi zeban plebiscito bat egin Barakaldotarrei galdetzeko, lindane nahi zeben Barakaldoen egon edo ez. Populismo merkea. Baina, hor egon gara eztabaidatzen, ez? Eta bakoitzak, nik uste dut, zuek egon zarien lekuen, garai horretan tokatuz zitzaizuen, kudeak eta hori, eta iobe, aurrera eta zenuten, eta hor dago, eta guk batzutan egon gara kontra, gauza batzuk ez dugu ikusi ondo, eta beste batzuk bai. Horregatik esan gura neban, lehengoko kontu hori, hau da, bakoitzak jakin behar deu, non kokatzen da, zu gizarte mugimendu bateko kidea bazara, jakin behar duzu gizarte mugimendu horren ardura zein da. Eta zu zinegotzia bazara, berdin dio, eakoa zaren edo aralarkoa zaren, zure herriko zinegotzia zara eta egon behar duzun, horregaitik ez dugun, batzutan ikusten doguz, eta nik esaten dut hemen, Marian edo Dani edo Iñaki ezagutzen ditu delako, ezkerreko politikariak batzutan konfunditzen dugu zer dan administrazioan egon, kudeaketa bat egiten edo partidu bateko ziklak nola defenditzen den, ez, bakoitzak jokatu behar duen papera. Eta nik argi izaten dut, Marian nire ikasle esan universitatean, ikasle moduan gauza bada, eta nik ikusi dutenean, eta esaten dutzat, aurpegira, atesatekoa Hernanin egin zen duten esan da ariete moduko gauza bat, nik uste dut oso eredugarria. Baina, zuek bebai, lindanerena egin zen dutenean, nik uste dut hor zabaldu zen duten, praktika bat, politika, nik hor ikusten duten problema bakarra da, zergaitik Euskaldunen artean, gure poltsikotik pagatu behar genuen izan obra hori, eta ez, hor egon zirenak, ez? Baina, nolabait, arira bueltatuz, eta lehen Juan Carlosek esan duena, ez? Behitu, politikariei, eta hemen daude hiru lagun, nolabait, ea, Aralar eta Ezker Abertzalearen izenean datozenak. Politikariei eskatu behar zaie erantzukizuna. Nik gauza bat esan dut, Juan Carlos. Hauteskundeak izan zirenean, gaur lehendakaria dana esan zuen, osakidetzan eta hezkuntzan murrizketarik bapez. Euro bat behez eskendu. Badakizu gauza bat? Ni unibertsitateko irakaslean naz. Gure ikerketa taldean aurton 140 gutxiago eman digute. Pasadan astean, gure ikasle bi beka lortu zuten. Gure ikaslerik onenak beka lortu dute. Badakizu ezer kobratuko duten? 900 euro lehen, eta hoin, errebaja egin dutxie eta kobratuko dute 800 euro hilean. Gure ikaslerik onenak. Eta esaten dozu, hau zelan da posible, zuk esan duzuna horrekotua. Horregatik esan dugura dutena da, ekonomia oso importantea da. Eta politikariek, guk demokratikoki Euskal Herrian hautatutako pertsona horiek kontrolpean izan behar dugu. Eta exigitu behar ditzagu, nolabait, inbertsio ekonomikoak eta aurrekontuak egiten direzenean, herriaren izenean eta argi eta garbi egitea. Nik esaten dut gauza bat. Gaur egun, gauden egoeran, datorren urtean, 700 milioi gastatzea abiadura handiko trenan da erokeri bat. Eta, pesagaitik, behar dugulako diru hori, adibidez, unibertsitateko bekak ordaintzeko. Eta ipintzen baldin baduzu dirua poltsa baten, olako obra baten, ez duzu dirurik izango beste gauzatarako. Nik pentsatzen dut hori, modu demokratiko baten, modu garden eta zabal baten diskutitu behar da. Noiz diskutituko da herri honetan proiektu hori. Diru gehien, eramaten duen proiektu hori ez da baidatu inun bez. Nik pentsatzen dut, bada momentu, gauzak mai gainen. Nik espero dut, 2014 garrenean, espero dut, zuen laguntzakein,
abiadura handiko trenaren proiektu hori mahai gainean ipini, eta mesedez, moratoria batekin, eta diru hori dedikatzea hezkuntzarako, dedikatzea osakidetzarako, eta beste, nolabait, Fagorrekoa ikusi dugu edesakoa, olako gauzetarako dedikatzea. Luis, ni padaukat, Luis, galdera bat. Bale. Azkenengo. Azkenea, hemen erromez baliente bat izan dugu, galdera bat egiteko, eta erantzuna eman behar diogu. Pedro, Fredi eta gero erromezaren galdera erantzun behar diote hemen batzuk. Pedro. EH Bilduko kideei galdera zuzena egingo diet. Ze eredu energetikoa daukagu mahai gainean momentu honetan jenteari saltzeko. Ze azken baten, gu etxera guazenean gustatzen jaku argia izatu, mikroondas izitu, telebista izitu. Esaten dugu frakinez, energia eolikoa ez, ze modelo energetikoa daukagu gure jenteari saltzeko. Fredi, azkenea baldin bat, erantzuten hasiko gara, Fredi. Bueno, oso interesgarria, debatea, nire ustez, aipatu duzu esan gauzak, niri sortzen jatesan dudak honek dire. Bat, politikak ze punturako boterea deko gaur egun, esan gure dut. Hemen berba egiten gabiltzaia politikatik zer egin leiken, alderdiek zer egin aldeuren, eta bintzak komunikabidetatik heltzen jakun, inpresioa denbora guztien da, politikoki ez dagoela benetan indarrik. Egitura politikoek gaur egun, ze puntura arte daukie indarra, aktore ekonomiko horien aurrean erabakitzeko ezer. Hori da apurbet nil mai gainean jarriko neuken lehenengo gauza. Eta ez baldin badeko politikoki indarrik, dedikatu direlako batzuk privatizazioen bidez eta estatu ahulduz goera honetara llegatzeko, ez genduken lehenengo debate bat gure artean beuki behar, zelan egin behar dugun botoen bidezko jendeak potere euki dezan. Hau da, gure ordezkariek benetako botere euki dagien, eta ez daiten izan jende bat, hori, merkatuak, eta bigarrena hori, merkatuak. Nire ustez, ardura politikoaren kontzeptua oso difuminatuta dau. HT-arena astokeri izugarri bat da. Nik horren dela 2 urte esanen duen artikulo baten, nik pentsatzen doala gainera, helburua ez dela amaitzea bez. Ze Lemoizeko zentralagaz, gertatu jaten gauza batan Lemoizen enbidela ikerketa bat egiten, eta orduan herri batzordeko jendea zanak asko eukien oso argi, inoiz ezala egon helbururik Lemoizeko zentrala amaitzeko. Hor negozioa eraikuntza zala. Eta eraikuntza izan zala, nik esan gure dutena da, ze ardura dauka erabaki hori hartzen dauen jendeak. Edo zelan egin aldogu, López de Gereñu batek sasoi batean saldu euskun hau, 20 urte barru ezin dau erantzule izan, esan gure dut, zergatik politikan batzuk hartzen da bezan erabaki danak doainik dire. Osea, zergatik dire doainik, eure pasetan dire, gero, Amatino eta guztionek dugu guz Petronorren sartute, sarituak dire, herriaren aurrean gure deuren egiteagatik, sortu, iaz, ze puntura arten ez genduken indarrin behar, jende horrek ardura bat eukidaian bere sasoien. Eta gero, demokraziaren kontzeptua, ez? Nire iraultzaile konsideratzen dut nire burue, eta egia esan batez be interesatzen jatena da proiektua. Proiektua eta proiektua. Zerendeko guarazo bat, planteatzen dugu zen onura batzuk, igual ez dire ikusiko 20 urtera barru baizik, eta boskaketa sistemak 4 urtero behingoak dira. Orduan, zelan rentabilizatzen dozu gauza bat 20 urtera ona dela, 4 urtetako boskaketa prozesu batzuetan, ez? Hori ikusten dugu, gero herriak boskatzen dauela atesatekoaren kontra. Eta nik kuadrian esaten endun, eta egin referendum bat goizeko 6etan beharrera altzatzean alde. Osea, ze urtengo da, osea, gizartearen erosokeria etxaila da gure proiektu politiko guztietan. Hori argi da, orduan, puntu batera arte, jakin beharko dugu edo tresnak bilatu horretarako. Eta komunikabideak baldin badira arazoa, inbertsio potente bat beharko da komunikabideetan. Ole, kasetario geranok horrekin, konforme. Bueno, arratsaldeon, eta neurri batean ere niri, ez dakit, deabruaren abokatua egitea eta gustuz gainia. Iñaki, lankidea gara etxe berekoak, eta nik uste dut, zailtasun badago, erosokeri horrengatik Fredik aipatutakoari edo horren eskutik dator askotan erabakiak erakundeen gainean ustea edo utzi nahi izatea,
eta gure sistema politikoak horren arabera izatea, eta gehiengoen jokoak esaten du, eztabaida asko edo gutxirekin erabaki batzuk hartu direla eta aurrekontu batzuk onartu direla. Eta ezin zaio leporatu demokratiko ez izatea gustatzen ez zaigulako, edo gutxi eztabaidatua izan da, agian danok daukagu enpeinu edo eginkizun sistema horretan erabaki horiek eta eztabaida horiek ilustratuagoak eta hobeagoak izatearena, baina oraingoz daukagun sistema politiko horrekin dagoena da, eta onartzen badiogu ordezkaritza bat sistema horri, hor hartu da erabakia, eta juntatu direnak hartu diren erabakiak hartzeko. Erabaki horiek une honetan ordezkatzen dute erkidegoaren gehiengo bat. Eta horren aurka, uste dut ez dagoela, esan nahi dut ez dagoela ukatzerik, hori horrela da. Orduan, egin beharko dana da, debate politikoan, uste dut argumentuak mahai gainean jarri eta pentsatzen dut nolabaiteko prozedura diskursiboak indartu, hartzen diren erabakiak informazio ahalik eta oinarrituaren gainean izan daitezen, baina hori da hartu den erabakia. Esan nahi dut, demokratikotasun eta zilegitasun demokratiko bat baduela. Ados, Jose. Dudarik gabe, zilegitasuna badauka, baina norbaitek erantzungo du. Erantzuten azteko, erromez baliente honei, trena amendik pasatzen, Dani, gogoratzen duzu galdera? Bai. Bota. Ni banatu ingo ditut galderak erantzunak. Bale. Dena den gero apuntatzearen banaketa horretan energiarena gustatuko litzaidake, baina trenena esateko abia handiko trenaren proiektua asmatu baino lehen hemen komunikatuta geuden, ez geunden irla baten. Dinot, hemen errepideak egin da dauz, pilo bat, gainera oso garestiak Gipuzkoan dirudienez. Trena badeko guz, hiru bia ezberdin, Euskotren, Febe eta Renfe. Hiru aeroportu, bi portu, dino, komunikatuta bageunden. Eta bagauz. Eta Europarekin askotan esaten dute, baina Europarekin komunikatzeko beharrezkoa da. Momentu honetan, Europarekin komunikatuta egoteko bakarrik klik bat egin behar dozu. Ziurazki ordenagailu baten eta mezu bat bidali. Orduan, nietzako ez da hori noski gauzela kokagune konkretu baten, peninsula eta Europaren komunikabide horretan, baina komunikatuta geunden asuntoa da, aztertu behar dugula, zelan nahi dugun, eta ze koste ekonomikoa eta ekologikoa. Eta egunen batean, kapaz baldin bagara gainera, koste ekologikoa, ekonomikoa bihurtzen, ere, sekulako aurrera pasua izango litzateke. Askotan hemen esaten dugu ez dakizen bat 1.000 milioi, ondino ez dakigu kostauko dauela abia handiko trena, eta indako kalte ekologikoak, frakinarekin oso beldurte da gauz, zer suposatuko luken adibidez, hainbat urtegientzako. Abia handiko trena, nire eskualdean, orangaldean, udalaitz mendia zulatuko dau. Dekogun urtegi behandan garrantzitsuenetariko bat. Eta hor dau, impacto ambientaleko deklarazio aldeko batekin. Orduan, uste dut horre gauza guztizek ere kontutan hartu behar dela. Hasieran esan duana gaitik, Amalurrak bere muga fisikoa ditu, eta hasi gure badugu, behar bada beste 3 planeta asmatu beharko genituzke. Energiarena orain, Bueno, dena segiduan ez emateagaitik, neu tarte bat ingo dizut, nahi hitzai tokatzen hitz egitea, baina mania bat daukat, trenakin. Nik uste dut trena hemendik pasatzen zaigu, eta gure borondatearekin kontatu gabe, zuko esan duzun bezala hemen gauden, Europako txoko honetan, Bizkaiko golfon hor gaude, eta trena, Madrid, Paris eta Ege hori etorri zaigu. Nik uste, hauek dira espertoak, baina nik uste, akatza dagoela, distantzia handietako modelua, Madrid-Pariseko modelua, gero hemen eskala txikian jartzea, Donostia Bilbo ez zegoen ege horretan. Orduan zergatik jarri digute
distantzia handiko modelua Gasteiz, Bilbo eta Donosti elkartzeko. Nik problema hori ikusten dut. Zabin ere trena duda zeuzkan, zatik trena berez merkantziak eramaten baditu, kosak EHT-ak emango ez dituena, baina problema da, estaziorik gabeko tren bat daukagu Euskal Herrian. Horretik nik uste dut eredu handia, eskala txikian, ezarri digutela, eta desde luego inoi zer esan gabe. Aprobetxatu, parentesis bat egin dut. Dani deskansoa emateko, eredu energetikoa. Ez, askotan, holako galderak duten diela, edo zein gairen aurrien, baina alternatiba zein da. Lehenengo eta behin, askotan oso zaila da, dinotze, alternatiba asko sakonagoa izan beharko litzateke, gainera kontutan izanik, sistema kapitalista baten barruan gauzela, baina tira. Lehenengo eta behin, hemen hausnarketa bat iten baldin badago, inok ez dago jartzen, osasuna eta hezkuntza publikoak izan behar direla, ezinbestekoa direla. Zeo zer ezinbestekoa baldin badago da energia. Itxaldia egiteko, energia, kasu honetan elektriko barik, ezinezkoa izango litzateke. Mediku bat barik, igual bai, baina energia elektriko barik, ezinezkoa izango litzateke. Hori publiko izan bida, euneko eunean. Eta hori da, lehenengo pausua. Ezinbestekoa delako edozein proiektu, herri proiektu aurrera ateratzeko, energi eredu propio bat eta galik eta buru jabe edukitzea. Horrez ere esan nahi don, interes ekonomiko hortik kenduen behar direla. Eta beste erabateko erabakiak egon behar direla. Gaur egun dagoen eredua guztiz privatizatu dago eta interes ekonomiko konkretu batzuen menpe guztiz. Orduan hori lehenengo pausua. Nik ez dut esaten, ni noski ez nau energia eolikoaren kontra. Baizik eta irizpide ekonomikoekin pentsatutako megaparke eoliko baten kontra. Lehen esan dut ere, hemen negozioa pentsatu dagoelako megabatiotan, alik eta geizen ekoiztea. Baina gu askotan behar duguna da, kilobatioak, eta hori ez da, eta hori bestera batera lortu aldie, eta adibide txiki bat jarriko dut. Ontxe, reforma energetikoa martxan jarri dute, gu guretzean euki algenun gure plakatxoa. Eta energi hori kontsumitzea batzutan nahikoa izango da gure kontsumoa asetzeko, batzutan gainera soberan eta sarera bota izango genuen, eta beste batzutan igualez, ze potentzia gehiago beharko genuke, zenbat dekogun. Reforma energetiko horrekin, peaje bat egongo da, autokontsumo hori egitearren. Askotan jartzen den adibide da, ni nire baratzadekin, nire tomatekin, eta pagau behar izango nioke eroskiri nire baratza eukitzarren. Hori da, orain, egin dutena, adibidez, reforma energetikoan autokontsumarekin. Autokontsumoa konpontzen da hemen dagoen kontsumo energetikoa? Ez, noski, gainera dekogu industria bat oso eskaera handia dekona energian, baina horregaz nahi dut esan, energi iturriak pentsatu baino lehen, eta hor berriztagaiak izan beharko lirateke ardatz, eta ez dira dinot, adibidez, dekogu enpresa publiko bat, erregai fosiletan oinarritzen dena, frakin usteatzen, SESA, Sociedad de Hidrocarburos de Euskadi, Sociedad Anónima, eta ez dugu enpresa bat energi berriztagaiak sustatzeko, ez diru publikoarekin. Baina tira, dinot, ardatze izanik energi berriztagaiak lehenengo eta behin dauz beste aurre erabaki batzuk, eta da, publiko izan behar eta interes ekonomikoak hortik kentzea. Baina, gero nahi bazu zuritu bategaz luzeago inaldugu berba, energi iturriaz eta zelan. Luzatuko. Bi galdera dauzkagu, bi galdera baino gehiago, bi komentario uste du direla, bai Fredik eta Joseba Bengotxeak egin dituztenak. Eta Gonzalena bai. Bai, barkatu Gonzal. Zeuk. Nik lotuko nituzke gainera Gontzalek eta Fredik esan dutena. Politikariek agintzen ote duten edo ez duten agintzen edo demokrazia eta kontzeptua, ez? Nik uste dut daukagun lehendabiziko arazoa dela buru jabez garen sistema batean gaudela eta erabat usteldua dagoen sistema batean. Izan Espainian gehiago, Frantzian baino bietan ere. Eta nik uste dut, eta motivazioarekin ere badauka zer ikusia, daukagun arazo nagusiena segurena hori da.
akaso baten bat irudituko zaio esango dudan hau, oso ondo gehatzen dela, baina badirudi bereizketa bat egiten dugula politikarien da besten artean. Ni naiz politikarien multzoan sentitzen, ni zuen multzoan sentitzen naiz. Horrekin zesan nahi dut. Segurunera hori dela konpondu behar deguna, ez? Jende batek ez ditu politikariak gertu sentitzen, gauden sistemaren barruan, politikariak ulertzen ditulako interes handi batzuen aldeko, eta ez herritar xumeen interesen aldeko. Eta hori aldatu behar da. Gu alegin horretan ari gara, ez dakit sinisgarria den edo ez, baina guk alegin horretan gaude, guk ez ditugu enpresa handien interesak defendatzen, ez da defendatuko ere, eta herritar xumeenak defendatu nahi ditugu. Eta herritarrei hori esateaz aparte, sinisterazi egin behar diegu, ze esatearekin gauzak normalki ez da nahikoa izaten. Hori abia puntu bada, baina sinistuin behar dute. Eta beraz, joan beharko ginateke sistema diferente batetara. Non ez dugun soilik esaten eta egiten, baizik eta jendea jabetzen den gu ere bat gehiago garela. Eta bigarrena, eskaloi hori aldatzeko, nik uste dut gauza oso garrantzitsu badagola eta motivazioa hemen dagola. Eta da, jendeak uste duna baino indar eta eragiteko ahalmen gehiago dauka. Ez dauka nik baino gehiago edo gutxiago. Seguruenera batzutan gehiago ere bai. Eta motibatzeko arrazoi bat nire ustez, behar luke izan jendeak batuta eta indarra eginez, eta konbentzimentuz, lehen esan dudan bezala, gauza asko aldatu ditzakegula. Ze batzutan uste dut, badagoela uste ezkor bat, gizartean, pentsatzearena ez dagoela ezer egiterik. Gehiengoa beste batzuk direla, beste batzuk horiek boteretsuen indarra dutela gainera babesa eta laguntza eta guzti, eta beraz hau aldaezina dela. Bani sinistu nahi dut, hau aldagarria dela, eta aldatzeko nahi horrek, hobetu edo hobe egote nahi horrek mugitu gaitzakeela. Nora mugitu, eta hor, Noa Frediren demokraziaren kontzeptura. Claro, badirudi, azken urte hauetan parte hartzea eta demokrazia eta asko hitz egiten dugun hontan, dela gehiago besteari eskatzen zaion zerbait, ez? Eta nik nahi nuke eredu bat non norbera agintean dagoenean eta norberak erabakiak hartu behar dituenean bilatzen duen erabaki horiek demokratikoagoak izatea. Eta ez hainbeste bestearen kontrako arma modura, ez? Hori lehen esan dugun hondakinen gaian oso nabarmen gertatu da, ez? Nik eskatzen dizu zuri zuk galde dezazula, neri zu iterazoa zen hori gustatzen eitzaidanean, ez? Ze iruditzen zait motibatzeko, enpoderatzeko, jendea jabetzeko benetan gauzak aldatu ditzakela, ez nahikoa 4 urtetik behin bozka ematea, ez da ere nahikoa tarteka galdeketak egingo bagenitu ere, baizik eta gehiago behar dela benetan parte hartzea integratzea eguneroko gestio gintzan, eguneroko politika horretan, eta benetan jendeak eukitzea, konozimentua, informazioa, parte hartzea, iritzia trukatzeko modua. Ez da erresa, nik beti esaten dut kultura oso bat sortu behar deula, batetik gu borondate auki behar deu, bestetik jendeak ulertu behar du hori benetan balio dula zerbaitetarako, zer bestela badirudi, tarteka etortzen dira, bileratxo bat iten dugu galdetzen dute, baina ez du ezertarako balio. Azkeneko konklusioa baldin bada ez du ezertarako balio, gaizki goaz. Nire ustez, danon arten saiatu beharko genuke lortzen, benetan, bat gehiago naiz, baina nire iritzia kontatzen du, balio du zerbaitetarako, aportatzen dut eta aportatzen dudan neurrian aldaketa horretarako bat gehiago naiz. Horrek motibatzez pagaitu, ez dakit bestela zerk. Marienek esan du politika ez dela, baina ez dakit hau zer da. Manu. Motivazioa aipatu da Gontzalek eta nik bakarrik esango nuke kontuz pesimismoarekin. Ez dut esan berak pesimismoa hitz egin duenik, baizik eta motivazioa faltaz, ez? Ze arreta jartzen dugun tokitan handitu egiten da, eta askotan pesimismoan jarri eskero, gero zaila da hori gainditzea. Eta asuntua ez da pentsatzea gaudela Alicia en el País de las Mil Maravillas, baina gu harrogon behar dugu daukagunarekin. Eta daukagu jente oso formatua. Daukagu unibertsitatean ez dakit zer, daukagu, eta baloratu egin behar dugu daukagun guzti hori ere. Egia da, eta kontu hartzen bat dugu daukagun renta per capita, ez dakit zer, kapazitatea eta askoz begeiago. Bai badago, aberastasuna banatzeko eta hainbat gauza egiteko. Baina nire ustez, garrantzitsuagoa da, indarren eta baloratzen dauzkagun erramientak eta posible zeintzu diren. Eta arreta jartzen, adibidez. Zaborren gaia komentatu indanean, jartzen badugu arreta, en la botella medio vacía esaten dana, hasiko gara keskatiba, igual gaizki egin diren gauzak parte bizan eta bat. Baina nire ustez nola ikasten da.
hanka sartzen, behar bada, esperimentatzen, gauza barriek egiten, ausardia. Eta oso baliagarria izan da nire ustez politikoki Euskal Herria Bilduarentzako Gipuzkoan bizi zindan prozesu hori. Hori kudeatu egin behar izan da instituzioetan jarri eta denpora gutxira. Ze unibertsitate hobeagoa denpora gutxian kurso intensibo bat egiteko hainbat gauza ikasiz. Hori da ikuspegi positiboa ikustea. Edo Marianek aipatu du, daukagu kontra Diario Basko, Bestia, Teledonosti, ra. Hori zer da, oztopo edo aukera. Segun, horrekin izan nahi du, askozbe hobeto egin behar dituzuela gauzak, askozbe proiektu hobeagoak, askozbe finago egin behar duzuela, baina hor daukagu aukera bat gauzak hobeteko. Eta gainera, horri esker, bide alternatiboak garatzeko aukera etorri da, sare sozialak, ez dakizer, beste eta bestea. Edo, hirugarrena, ilegalizazio eta, ondo dago hor, guazen ikusten ikuspegi positibo ere, zenbat jente barria sartu da politika gintzan, Euskal Herrian, zenbat aize freskoa, zenbat politiko klasikoetatik aparte eta barta. Badakigu, ilegalizazioari burasten baldin bagara hitz egiten, egon alaz, ordu hori salatzen. Baina baitere, konbeni zaigu alderdi positibo hartzea. Eta ni ezagutzen dudan jente asko, barria eta egoera gaitik politika gintza sartu dana, oso jente jatorra egokia, eta hori ere begiratu egin behar dugu. Eta komunikazio ikuspegitik aukeratan, oportunitan eta positibismoan ipirtzen baldin badugu begiak, segurazki jentea motibatua izango dugu. Ekitaldi hau grabatu egin dute bideoan, eta berriz ikusi nahi duzuenok. Edo norbaiteri esateak kontatzea nahi badiozue zer egondan, Alkartasuna Fundazioaren web horrean, hor egongo da ikusgai grabaketa. Norbaiteri erakusi nahi badiozue, hor dago. Eskerrik asko danoi!